Bueno, eta tal honetan ja, bagoaz lantzen Espainia eta Euskal Herriko klimak, bale? Bai, bideo honetan ikusten dituzue orokorki zeintzuk diren Espainiako klimak, eta lau gaudenez lantzen Espainiakoak ikusiko ditugu Euskal Herrikoak, gaude lantzen bia batera. Koloren arabera, urdina, ozeaniarra, bale? Kantabri itsaso ondoan ematen dena, Galizia, Asturias, Kantabria, hemengo gure Euskal Herriko kostaldean eta Nafarroako eta Aragoiko iparraldean. Mediterranearra, kolore hori eta laranja dauden guztiak. Ikusten duzuenez, Espainiako gehiena, bale? Dena dela, orain lantzen dugu, bereiztuk hemen desberdintasun handia daude. Hurrengo klima, mendikoa, bale? Eta izenak adierazten duen, egongo dira zera hori Espainiako eta Euskal Herriko mendirik altuenetan. Pirinioetan, sistema zentralean, sistema betikoetan eta amaitzeko Kanarietako klima, bale? Subtropikala esaten duguna. Bale, zeintzu diren zera hori ozeaniarren ezaugarriak klimari begira? Kontrolatzen ditugu, neskata mutillo, ze daukagu hemen. Teoriaz, praktikan, konparatzen baditugu zera munduan dagoen hotz eta beroarekin. Gure temperatura dira epelak, bale? Epelak zer esan nahi zer dela eta itsasoaren eraginagatik, itsaso beti epeltzen ditu temperatura, beraz gure neguak ez dira hotzegiak eta gure beroak berdin, bale? Salbuespenak egon daitezke, jakina egon daitezke uda batzu superbero eta egun batzuk, baina lehen ikusi dugun moduan hori ez da klima, bale? Hori izango da eguraldia. Bale, euriak itsasondoan gaudenez, prezipitazioak ugariak, bale? Prezipitazioak ugariak urte osoan, irregularrak esan nahi du, urte osoan, udan bebai egon daitezke. Bale, bagoaz ikustenan klima mediterranearra. Klima mediterranearra ikusten duzuen kentzen dugu berdea, kentzen dugu morea, kentzen dugu Kanarietako klima eta argi dago Espainiako klima gehiena mediterranea dena. Baina legendaren arabera ikusten ditugu aldaketa daudela, bale? Kostaldekoa, izenak adierazten duen bezala, hau litzateke, Kanaria irletan berdin, kostaldeko horretan, hemen itsasoren eragina dago, bale? Temperaturak, euriak gutxi eta irregularrak dira, bale? Udan ia ez dago zer, aurreko bidean esan dizudan bezala, horrezegatik aukeratzen dugu askotan, bale? Itsasoan egotea, hondartzetara joateko eguraldia ziurtatu daukagulako, udak oso lehorrak izaten dira, bale? Eta gero daukagu zera, Mediterraneo kontinentalizatu, kolore laranja, kentzen dugu more hori, eta hemen gelditzen zaigun morea. Zer esan nahi du kontinentalizatua? Itsasoaren eragina kostatzen zaio heltzea. Bata, urrun dagoelako, bigarrena, mendikateak daudelako, hemendik inguruan, eta horiek oztopatzen dute itsasoaren eragina heltzea. Beraz, prezipitazioak urria bebai, neguak hotzak, ez da gauza bera bizitzea Madrilen edo bizitzea Benidorren, eta udak beroagoak hemen, kostaldean baino, ez dagoelako itsasoaren eragina. Hurrengo klima, mendikoa, mendiko klimarekin argi dago negua hotzak direla, Pirinioetan, demagun, sistema iberiarra, demagun, sistema zentralea, goiko mendi horietan, temperatura hotzak, euria askotan lur itxura, eta amaitzeko klima subtropikala Kanarietan dagoena. Orokorki urte osoan temperaturak epela eta prezipitazioak oso urriak. Adi, oso prezipitazio urriak bekaldetan Kanaria irlak orokorki oso menditsuak dira. Eta teide dakizunez da mendirik altuena Espainian eta Kanarian. Tenerife Irlan dago, beraz, argi dago, irla horren goi puntan, hori gehiago egiten du, elurra egon daiteke jakina, baina bekaldetan prezipitazio oso eskasak eta urte osoa temperaturak dira epelak. Horrezegatik, irlako horiek oso baliogarriak dira, neguan pasatu nahi badituzu hilabete batzuk epel eta bero. Eta horrezegatik haien turismoaren zera.
Bai, mendokazu teoria. Euskadire bagoa, zer aurkitzen dugu? Lehen azaldu dugun moduan. Ikusten duzuenez, hemen bereizten dugu. Klima berdea izango da ozeaniarra. Lehen esan ditugun ezaugarriekin. Kantauri itsasondoan gaude, beraz, temperaturak epelak, bai neguan, bai udan. Eta gero barrukaldean itsasoren eragina heltzen ez denez, ikusten duzuenez ja lautadan, Arabako lautadan eta Errioxako lautadan hemen temperaturak ja udan bero gehiago eta neguan hotz gehiago. Itsasoren eragina kostatzen zaiolako heltzen, bale? Beraz, mediterranear kontinentalizatua gutxi gorabehera hori eta ozeaniarra. Eta ozeaniarra horren barruan bereizten dugu kostaldekoa eta transizioizkoa. Transizioizkoa zer esan nahi du? Pues poliki-poliki temperaturak ez dira jaisten kilometro batetik bestera, bale? Eta prezipitazio kopurua berdin, pues poliki-poliki hemen eta hemen ja heldu arte mediterraneara, bale? Honekin ematen dugu bukatutzat gaia.